Inauteriak ate joka dauzkagu. Zuek ere ni bezala prestatu gabe zaudete. Hemen dituzu azken momentuan egiteko moduko zenbait mozorro. Pop izarra. Jantzi zure etxean duzun arropa koloretsuena. Hartu lepoko koloretsua. Betaurreko batzuk. Eta listo. Amaia edo Leire, nor izango zara? Mikrofono gisa orrazi bat har dezakezu. Eres la estrella del pop, una diva sin nombre, un montón de ilusión. Mielotxin. Mozorro euskalduna nahi duzu? Ba, mielotxinez ere mozorrotu zaitezke oso erraz. Jantzi galtza bakeroak, alkandora koloredun bat, gerriko gorria, eta halako txano bat. Turista. Balitik edo nostian ala mozorrotuta oharkabean pasatzea. Honekin ere, hartu alkandora koloretsua, galtza motz batzuk, galtzerdi luzeak eta sandaliak eta bururatzen zaizkizun osagarriak. Nire kasuan, betaurrekoak. Astelehen goiza. Nola goten zara astelehen goizetan? Erdilo ez da? Ba, mozorro aproposa da. Jantzi pijama, edo ez erantzi, jarri busina soinean, eta zure astelehen goiza birsortu. Zer deritzozue? Nola mozorrotuko zarete zuek? Konta iguzue iruzkinetan.